Eta gau gabal darratzen dute anitz errezela, anitz aldetan. Bi aldiz. Bi aldiz. Bai. Bai, ni lemiskoa... Zue manda norbaitek edo... Ez, lemiskoa nik ez dakit, nola izan zen. Oinestua, badak ez, horrek nigoa... Oinestura. Oinestura. Bai, ez, gorteik ez dutaitu. Bai, al, biharren aldia, bai. Egunta zortzi edo urte edo guti oh. Usgoiti behitigu. Pues, erreze etxamina bat biztu hemen erre, etxe batean, herriain erdian, eta... Biztu, zu hartu. Zu hartu zue. Eta orduan, pues, etxe uri botatzeko, eta etxire iru edo lau, edo bortz edo sei, iturri karriketan. Iturria da grifoa, ematen. Baina, zode, bueno. Bueno, pues, orduan dause, eta zegoin bero, denbora, eta aizea, eta teilatuak, etxaminak, denak tablilla. Denak. Bueno, batetibertzera zedu ikabe gasolina izan ikasen. Ja. Ze bendur, ez da? Hemen behitik ontan, ze erretzen tokia. Eta goitiko bazter batean zego eliza. Ai. Pues denak, Zegoen eliza lehenago? Bai, lehenago zen goiti eliza. Pues... Kamposantoaren tokian. Eta hor da, ze kamposanto eta eliza. Frantzian diren bezala? Bai. Kamposantoan eta eliza. Ah, hori da. Eliza, gero, inguruan, kamposantoa. Eta orduan, pues... biztu zire, herri guzia biztu ze, eta gan ere bai. Eta gan erraten zute sartu zela eskildorreti behiti, eskildorrea da kampanario. Zer, kampanario da eskildorrea. Eskildorreti behiti sartu zela, nahi zute sartu zerbaiten atratzera, eta gandi behiti sartu ze sua, eta sartu zireneko zerbait nahi zutela atrajendek, pues etzute atralizan dauzi. Biztu behitze barnetik, biztu zedena eskildorrea behiti sartu zezua. Eta geinean ere bai, segurenik ere, zulotu zitzegola. Izintze tablilla gan ere, nik uste. Bueno, baina gero, sartu zedandik eta sartu ziren tenoreko atrabertzutela zerbait, erizatik, dena sutan barretik. Dena sutan. Ezke zego bero bat izigar. Etxe denak erre ziren? Etxe denak, pues, gelditu ziren... Elizati pixka goitiago, hiru etxe gelditu zire erregabe. Ayuntamentu baten inguru gortan da, hilerri eta bari guzien. Erraten duzuna, ez, pixka, bai, pixka goitiago. Pixka goitiago. Bai. Utzi ayuntamentua, bai. Eta gero segitu pixka bat goitiago. Bai. Baina utzi behar duzie, ezkerretra fatea eta eskuiera fatea. Da, xuxen goiti. Karrikaba dena arriskoa. Eta atratzean aldapa gehiena akatzean, da ezkerretra. Liza lehenago beti goiti izate ziren. Bai, ez dakit. Beti goiti bai agortzen. Bai, agiri da kanposantoa karrikatik ez da giri barnea. Bai, dira parete batzuk ahuntiak, gora. Eta konservatzen dago ino, Elisa? Ez, paretea kanposantuko bai. Eta lehenago zituenak dira, Dena, arriskoak egina, bai. Orduan zer, danak etxe berri berriak egin behar? Denak. Eskuarki? Denak, eta denak oratu zire, etxe guzti. Denak, atzera. Etxe bat ere gelditu. Eta gero erregabe erraten dutena gorroko hiru etxe, hemen bazter batean bertze bat, eta bertze bizpiru edo gola, baina bazterretan. Ze izu eta beldurra, zua holan ikusita ze ikara. Bueno. Ze ikara. Hene ama zituen ikuste 6 urte eta hene aitak 3. Eta orduan, pues etxeko aitetamek atrazire denok bazterretra, claro, ikustera zua, zuetxike dauzein. Ze, gauza. Eta gorta soroitzen zen hene aita. Hiru urtetan, pues gelditzen dira gauzak, baina ongi grabatuak. Bai.